Aldeon, Julen, Oroitz eta Koldo, Zero Zabor eta Eguzki, handengo Eguzki taldeko kideak. Bueno, martxoaren 25-ako ekitaldia antolatu duzu Urigain kulturetxean. Zuen, proposamen bat, hondakin erainkor baten aldeko proposamen batekin zatozte eta, zehozera horretu aldezak ez be? Bai, antolatu dugun ekimena, prestatu dugun hondakin bilketara eraginkor baterako proposamena azaltzeko helburua dauka. Ikusita Andoain dala dagoeneko Gipuzkoan atzean geratzen ari den herrietako bat, ez dagoelako hondakin bilketa fundamentuzko bat, orduan gu parte hartzaile garenean hondakin mailan pixka bat bertan eraman dugun lan aurrera nahi dugu kalera atera, zeren bertan aurkeztu behar dugun proposamena bertan ere aldarrikatu dugu, argudiatu dugu, baina ez dira aurrera pausoak ematen. Orduan gure jokatzeko modua izan da hori, antolatu aurkezpena eta herritar eztabaida eta pixka bat asmoa da Andoainen gauzak aldatzen jotea. Zeren garbi daukagun gauzetako bat da, gaur egun oraindik birziklatzen ez duen pertsona hori edo familia hori jarri behar dugula norabide horretan, nolabait emaitza eta datu positiboak lortze aldera. Esan dezunez, Julen, handengo datua nahiko kezkagarria diala. Gipuzkoan atzera geratzen nahi dela, ez dakit diagnostiko bat etxeko modun zaten. Bai, azkenean arazo nagusia Andoainen da borondatezko berziklapena sustatu dela orain arte, eta orain plantatzen den sistema berriarekin ez dela sustapen, derrigorrezko sustapen bat egiten. Eta gure ideia nagusia da berziklatzen ez duena erakartzea berziklapenera. Eta hori da benetazko helburua eta hori da gure funtsa. Eta uste duguna da planteatzen ari den sistemak ez duela hori aurrera eramaten eta ez diola erantzun ematen, benetako arazoari dela andoaindarren gehiengoak ez duela berziklatzen eta ez duela aurrera eramaten berziklatzen prozesua. Datuak hor daude, ez? Izanik 2014ko abenduan 29%ko bertziklatze tasa bat zegoen. Orduan argi dago arazo bat dugula eta irtenbidea eman behar diogula eta gainera denen artean egin behar dugula. Zeren arazoa denek sortzen dugu, Zaborren arazoa, eta denek ere izan gaitezke parte aktibo irtenbide horretan. Batez ere sustatu nahi den iniziatiba edo da behin bosgarren kontenedorea ezarriko dela onartuta, ezartze horren pixka bat ze modutara eramango den aurrera. Hemen arazo nagusia da planteatzen dela organikoa, txipduna implantatzea eta kontrola eramatea, benetan azkenean organikoa birziklatzen dutenen gainean, eta ez organikoa birziklatzen ez dutenen gaineko kontrola. Hau da, errefuxaren kontenedorea irekita utziko dela eta ez dela bat ere kontrolatuko, beraz emaitza izango dela gaur egun birziklatzeko borondatea duenak aurrera eramango dula bere birziklapen prozesua, baina benetan birziklapenetik at dagoen guztiak aukera izango duela orain arteko moduan jarraitzeko eta ez pixka bat birziklapen hortan aurrera pausoak emateko. Horantxe gaude, Miranda pasealekuan, horantxe Etxeberrita auzoan eta gure ondoan konposta bat daukagu. Konpostare Andoainengo bazterretan azken aldin jarri txuzte. Ez dakit horrek laguntzen duen zueke proposatzen dezuten idearekin. Azkenean da pixka bat indala proba baten antzeko bat, benetan ez da herritar guztietara eraman den proposamen bat, batez ere nahi zelako pixka bat piloto ezela aurrera eraman eta ez oraindik herrira eraman, baizik eta eredu bat izan dadila eta ikusi dadila posible dela Andoain bezalako herri batean sistema bat eramatea aurrera eta
auzokideek arazorik gabe beraien hondakinak azkenean inongo kanpo sistemarik gabe beraiek kudeatzea eta horrekin emaitzak ateratzea. Herritarrak izan ginen pixka bat ere eskatu genuena eta martxan gure kabuz jarri genuena auzo konpostarena, eta auzo konposta bide honetik doan prozesu bat da, zeren berak esan duen bezala organikoa norberak kudeatzen du eta irten bidea ematen zaio organiko hori konposta eginez, eta horre daukadana da, ez dugula ez edukiontziri behar, ez kamioi bilketarik, ez dago gasturik, dena norbanakoak egiten du, eta uste dugu hori dela bide zuzena. Hasierako gastua oso txikia da, eta gero luzera aurratzen den diru kopurua handia da. Bueno, orduan esana dago, martxoak 25an, hitzordua, 7:00, Urigain kulturetxean, ezta? Bueno, deituta daudela, bai alderdi politikoa, bai eragile sozialak eta gainatzekoak, ezta? Herritarrak interesa daukatenak. Azkenean, ez da bai da oinarritutako idea bat. Nik aipatu nahiko nuke Tolosan orain dela gutxi sistema berri bat jarri dela eta han lortu dutela lehenengo hilabeteetan 60% baino gehiago birziklatzea. Oso esanguratsua iruditzen zait eta kontutan hartuta gure eskualdean dagoela aintzat hartzekoa. Lehen esan den bezala, han txipa jarri zaie organikoaren edukiontzeari eta errefuxiaren edukiontzeari. Eta emaitzak eman ditu. Hemen udalean ordezkaritza duten alderdi politiko guztiei eskatu behar zaie ardurari erantzun bat emateko eta urratsak eman behar diala. Goatu behar da, aho batez erabaki zutela 60%ko birziklatze tasa lortzea 2016ko eta mugitu beharra daukate eta ereduak badaude, edukiontze bidez emaitza onak lortzeko ere. Bilketa sistema asko daude, guk ez dugu bitarteko baten alde apustu itxurik egingo, baina iruditzen zaigu garrantzitsua dela helburuei erantzun on bat ematea. Bai, argi, esena do, Julen Oroitz eta Koldo eta eskerrik asko.